aurkezpena. Bai. Sindikatuan azkenengo hilabetetan, lantalde batean, ibili gara, nolabait hizkuntza politikaren inguruan, gogo eta nolabait planteamendu batzuk konpartitzen, partekatzen, eta justu datorren astean, atera egingo dugu dokumentu bat, nahiko integrala, hizkuntza politikaren inguruan. Kargatzen baldin bada, agertuko da hemen dokumentua. Dokumentuaren, hau da, justu hau da, datorren astean. Ez da bilau? Bai, baina aurrera eta atzera ebiliko naiz, hau da dokumentua, klase arrakalarik gabeko herrialde eleaniztasun bat helburu. Euskadiko langile komisioak, sindikatuaren proposamenak, euskararen, bizikidetzaren eta euskal gizartea kohesionatzearen aldeko hizkuntza politika baterako. Aipatu dudan bezala, datorren astean aurkeztuko da dokumentu hau. Dokumentu honetan, nolabait gai ezberdin batzuk tratatzen dira, eta hurrengoa bai. Gaur aurkeztu nahi ditugun kontuak, nolabait lantokietan ikuspuntu honekin, nolabait kokatzen ditugu bi erronka nagusi, ezta? Alde batetik ezagutzaren erronka, eta bestaldetik beharrezko diren erabilpen bermeak, ezta? Eta horren inguruan, banatu dut aurkezpena, nolabait funtsezko ideiak planteatzeko. Hurrengoa, nolabait ezagutzen, txarotateatzen da, baina irakurtzen data. Azteko, zein da errealitate soziolinguistikoan? Nik uste dut hori da nolabait perspektiba hori kontuta izan behar dugu, nolabait zein da, hau da inkesta soziolinguistikoaren datuak, eta, hau da, gure Euskal Autonomia Erkidegoan dagoen errealitate soziolinguistikoa, eta hau da nolabait, hau da abia puntua, ez da? Eta orduan nolabait, hau behiratzen badegu, nolabait topatzen ditugun oztopo eta zailtasun asko ulergarria dira, ezta? Nolabait gizartearen erdia, inkesta soziolinguistikoan bakizue dira helduak, 16 urteko gorantzako herritarrak, ezta? Eta, nolabait euskaldun gero pasioak eta euskal hiztunak, baina gero euskal hiztunen zati hori, eren hori, baditu ere, badaude bere ñabardurak, ezta? Eta iardia, honeko 44 elebiduna dira bai, baina gaztelaniaz nagusi dut hizkuntza. Eta orduan, guk uste dugu bai nolabait errealitatea nolabait ezagutzea eta onartzea hori badala abia puntu bat, gero planteatzen diren proposamenak, aldaketak eta helburuak, ezta? Hori nolabait hori abia puntua izan da, justu lanbidek planteatu duen gaur tesia, azkenengo urtetan, orain dela 3 urte edo hasi ginen, 3 urte hasi ginen, datu horiek eskatzen, eta gu topatu genuen klase arrakala bat, ezta, langabetuen, zein den langabetuen errealitatea. Langabetuen errealitatea, guk hemen, ez dugu konparatu lanbidek egin duen teknikariek egin duten bezala, baizik eta hartu dugu biztanle osoa, inkesta soziolinguistikoaren arabera, gizartea, euskal gizartea, helduak, Euskal Autonomia Erkidegoan, ez Euskal Herria osoa. Eta gero langabetuen datak, ezta? Ñabardura bat, hemen kontua da, inkesta soziolinguistikoan 3 talde nolabait erregistratzen dira, ezta? Euskaldunak, euskaldun pasioak eta euskal hiztunak. Lanbiden ez da horrela egiten. 4 talde daude, eta orduan hemen hipotesi bat planteatu dugu, nun 4 talde daudenez, ez dakitenek, oinarrizko maila, erdi mailako maila eta goi mailako maila. Eta orduan guk planteatu egin duguna, hipotesi bezala da, ertain maila horretan, nolabait, azkenean ez duzu ezer akreditatu behar, zuk han lanbidea joten zara, eta esaten duzu, zein da gutxi gora bera zure maila, eta kasia batean, ezta? Eta orduan hipotesi bezala planteatu dugu erdi mailako horien artean, erdia edo bai euskal hiztunak izango dira, nolabait kapazitatearekin, ahalmenarekin, kompetentziarekin, eta beste erdi mailako horienak, ukiko dute kapazitatea euskaldun hartzaile bezala, euskaldun pasibo bezala, ezta?
Baina, bueno, lanbide plantatu duen tesia, ez dut sakonduko, hemen badaude dato pilo bat, batzuk esate dute, bueno, segun eta ikusi behar ditugu beste variable batzuk. Lanbidea planteatu ditu, hartzen dituzunean, jatorria, ikasketa maila, familia profesionala, guztietan, salto hori ikusten da. Osea, nolabait, erdaldunen presentzia, langabetu kolektibo horietan, askoz handiago da, ezta? Gizartean baino. Eta orduan, bueno, hori izan da errealitatea, zein da gure planteamendua, ezta? Guk planteatzen duguna, errestasunak planteatu behar direla, zubiak eta bi erronka nagusi daude, ezta? Nolabait, helduen euskalduntze prozesuak sustatzeko. Eta jakin da hori helburu izan behar dela, nolabait hizkuntza elkarbizitza sustatzeko behar deguna elebidun, eleanitz, herritarrak, ezta? Eta orduan, bueno, bi erronka horietan, bata da dirua, eta bestea da denbora. Dirua, gizarte, bueno, badau lege bat hori tramitean, ezta? Euskararen doakotasuna, guretzat hori klabe estrategikoa da, nolabait, baina gu plantatzen dugun eredua da euskaltegietan sartzea hizkuntza eskolan dagoen sistema matrikulaldetik. Bakizue hizkuntza eskolan ordaintzen den matrikula 80 euro. Eta euskaltegietan 800 euro dira. Eta gu plantatzen duguna euskaltegietan matrikula sistema hori ordainduta, Eusko Jaurlaritzak ordainduta eta subentzioak, diru laguntzak handituz, ezta? Eta gero bestaletik honen inguruan badago eztabaida bat ze mailaraino, ezta? Plantatzen da B2. Guk ez dugu lan merkatuan agerikoa da, sektore bai pribatuan eta publikoan C bat eskatzen dela milaka postuetan, eta guk uste dugu bermatu behar dela C bat arte, ezta? Hori da diru aldetik. Baina, karo, askotan dirua ez da zailtasun nolabait esi handiena nolabait euskara ikasteko, bizik da denbora. Zenbat ordu beharrezkoa diren euskalduntze prozesu hori garatzeko, ezta? Hartzen badugu abeko kurrikuluna, utzetik hasita, dira, C bateraino heltzeko, 2250 ordu. Zenbat urte dira hori? Kalkulo harin bat eginez, egunero jaten bazara 2 ordu euskaltegira, egongo zara 4 urte euskaltegian, maila hori heltzeko, eta hori, karo, kontutan izan behar dugu. Eta orduan, klaro, guk uste dugu, hortan dagoela arazo eta esi eta oztopo nagusi, ezta? Eta dokumentu honetan, datorren astean planteatuko den dokumentu horretan, euskara lan programa bat planteatzen dugu, lan orduetan ikasteko aukera. Sistema, eztabaidatu dezakegu, formakuntza sisteman, edo lanaldi murrizketa eta desentzia sistema batekin. Eta Eusko Jaurlaritzak finantzatutako programa bat. Hori da gu planteatzen duguna. Hori da, uste dela, gizarte osoaren, komunidadean, eta gure ordezkarien, eta Eusko Jaurlaritzaren ardura hori dela, eta hori planteatzen dugu nolabait. Azpimarratu egin dut, uste dut hori dela, gure ekarpen nolabait doakotasuna inguruan, gogoeta eta iritsi asko daude, baina nolabait perspektiba hau gutxitan planteatu da, eta hau da guretzat funtsezkoa. Eta topatzen dugu, denbora dela, lana, kontziliazio, aizealdia eta euskalduntze prozesuak uztartzeko dagoen oztoporik handien, ezta? Esan duan bezala, gero, bigarren nolabait erronka nagusia da, claro, beharrezkoak, nahiezkoak diren bermeak. Ez izateko, nolabait, kontutan izan, da dagoen errealitate soziolinguistikoa, ez izateko, nolabait, ia sortea dezun edo ez, enpresara deitzen dezunean, call center batera eta deitzen dezunean, sortea egia dezun eta topatzen zaren euskaldun batekin edo euskaldun hartzaile batekin edo ez euskaldun batekin, ezta? Eta horregatik, ezagutza aparte, berme horiek beharrezkoa dira. Ze esperientzia ditugu hausnartzeko eta, aldatik, zerbitzu publikoetan, esperientzia zeharo ezberdina daude. Hartzen baduzu estatuko administrazio orokorra, hemen Euskadin edo Nafarroan, bereek ez dute, ez da postu bat perfilekin, eta ez dute inongo sustapenik egiten. Bere ideologia da, koine ideologia, osea, haman komunean badago hizkuntz bat, gaztelania, eta orduan, gaztelania zitzein behar da. Eta ez dute, ez da telefonoa, karteletan eta bai jartzen dute, baina zu hartzen duzu telefonaz eta estatuko delegaritzara deituz, eta inkluso makina grabaketa bat dute, eta gaztelania ez bakarrik gutxez egiten du, ezta? Gero,
badago kontrako nolabait ereduak administrazio publiko batzuetan, lanpostu guztietan. Eta ez bakarrik lanpostu publiko guztietan, kontratetan dauden langileei guztiei eskatzen zaie perfila. Eta gero, nolabait, gure ikuspuntutik zentzuzkoa den nolabait planteamendu bat, badaude nolabait ertaineko eta proportzionaltasunez jokatzen duten administrazio publikoek, ez da. Gero badago beste eredu bat, lehen aipatu dana, enpresa pribatuetan, ez da, kontsumitzaileen legea. Venga, eztabaida potoloa da, ze punturaino bete dan, datuak bota dira, eta zigorren eztabaida. Niz, zigorren eztabaida heldu baino lehen, gure galdera, da, zer egin duen Eusko Jaurlaritza, enpresa hauekin, eta zen nolako interlokuzioa, eta zen nolako, zer egin du, zer egin du, edo bakarrik izan da nolabait elkarte, egon den elkarte honen, eta hiritar baten, aipatu dute baten nolabait esfortzua, ikusten hori azteko, ebaluatzeko, ze punturaino lege hori aldatu behar den, ala ez, zer egin duen Eusko Jaurlaritza, enpresa pribatu bakizu, enpresa pribatu handietan bakarrik aplikatzen dela lege hau, ezta. Eta gero funtsezkoa da nolabait eztabaida razional bat edukitzeko, gero ikusita badaudela eredu batzuk direla perfilik ez, inongo eskakizun, postu guztietan nolabait deusestatzea, nolabait izuz eskakizunik, eta beste batzuetan da, lanpostu guztietan, ez da. Eta uste dut, perspektiba fundamentala dela, eskariaren neurketa, ez da, hizkuntza perspektiba, lehen egon gara, atera naiz, lanbidereko teknikariekin, eske oso horreza da, genero perspektiba hori nolabait eman du nola egin behar den, inkesta horiek, sexua eskatzen da, nolabait zure euskara ezagutzare eskatu behar da, bai lanbiden eta bai enpresetan eskariaren neurketa hori nolabait egiteko. Zenbat pertsona eskatzen dute osakidetzan medikoa euskaraz? Osakidetzak eskatzen du hori. Enpresetan, call center, Euskaltel, Vodafone, zenbat pertsona telefonoz, enpresa horiekin eta energia enpresetan eta telefonoz egiten dugu dena. Zenbat pertsona kontsumitzaileek eskatzen ditugu zerbitzu horiek euskaraz. Hori neurtu behar da, eta hizkuntza perspektiba hori nolabait gero neurriak planteatzeko. Eta amaitzen dut, azkenengo kontu batekin nolabait berme horiek dugun sistema da, azken finean da, lanpostu batzuetan hizkuntza eskakizuna bat egon behar danez, guk bai planteatzen dugu nolabait berreflexio orokor bezala, sisteman egon dinez pentsan, denetarik egon da, baina orokorrean uste dugu gure sistema ez da izan bat ere, gabezi batzuk eduki ditu, izango genuke egazentrismoaren nik uste dut sama badagoela gure hizkuntza sistemaren nolabait diseinuan, eta guk uste dugu fundamentala dela, sistema horren askotan ez ditugu kontutan hartzen erdaldunak badaudela gure herrian. Belarriprez, zorionez, azkenengo boladan, Belarriprez inguruan nolabait errebindikatu egin da, ze papera, ze karpen egiten dut elkarbitzarako, baina gure hizkuntza sisteman ez daude errekonozituak, ez daude errekonozituak inondik inora. Errekonozimendu eskatzen dugu. Eta hiztun agrafo funtzionalak. Gipuzkoan, erresidentzietan eta orain esperientzia bat egin da, zenbat langile kapaz dira euskeraz lan egiteko, baina ez direna kapaz euskeraz eta edozein komunitate linguistikoan euskeraz idazteko, eta ondorioz azterketa bat gainditzeko. Eta zentzu horretan, hizkuntza sistema nolabait asimetrikoa, sistema badaude TOEFL ingelez egiten duen bezala, nolabait trebetasunak ezberdintzen dira, eta zu bazara gai euskaraz hitz egiteko, baina zara gai idazteko, eta normaltasun osoz, gure sistema nahiko zentzu horretan ez du malgutasunik, ez da? Eta, hau dira funtsean, partekatu nahi genituen dokumentuan, badaude bestelako gogoetak eta bestelako planteamenduak, nahiko integrala da, ez gara kontu guztietan, hezkuntzan ez gara sartzen, baina nolabait euskaltegietan eta nolabait azterketa sisteman nolabait ere sakontzen dugu, eta hori datorren astean egongo da aukera kontatuik ezagutzeko. Eskerrik asko. Eta barkatu bai.